Zerbait sartu zait begian, azkenean ateratzeko momentua iritsi da. Imanol Epelde, gure lagunaren emanaldiaren izena da hori, eta berak azalduko digu guztia zer ote du begian. Biba, Imanol Epelde. Ongi daukat? Bai, ondo daukat. Nik ongi daukat. Nik uste dut, baukazula zerbait, Uste duzu? Bai, gero, nebali maduzu, gero urpixka batekin baterako Txaldean, izu. Imanol. Arratxaldeon. Zer moduz? Oso ondo. Ongi Imanol, zaude? arratxaldeon. Ongi etorri beste behin. Eseri lasai. Esker. Okulista hori eta bisita okulistarenean izan zara edo? Txanda hartuta daukat, oraindik enaiz izan. Oraindik ez duzu Gauza asko konpondu. direlako begian sartu zaizkidanak, Eta ze gauza dira horiek, ze sartu zaizu begian, Imanol? Ez da kezkatzeko edo larritzeko, Ez da kezkatzekoa, ez dut uste. Medikuak esan dizu ez larritzeko. Momentuz ez... Oraindik ez da joan, ez? Bueno, baina. Okulistaren gana, ez. Sartu zaizkit, nik uste dut, jende gehien hori sartu zaizkigun gauzetako batzuk, niri behintzat bai, bada gaur egun askotan aipatzen den algoritmoa, orduan algoritmo horrekin ikusi ezina. Kaldera existentzial bat edo beste ere bai, bizimodu aldatzera eraman nauena, irakaskuntzatik zorkuntzara paseaz, eta emotikono bat ere bai, ia ezagutzen duzuen. Nola? Begian sartu zeidan ala. Horrela, emotikonoa? Emotikono bat, bai. Emotikonoa? Zein da hori? Ez duzu ezagutzen? Horrela esan da? Horrela? Tantatxo batekin Tantatxo hasi. Zer ditanta? Zer ditanta? Tartatxoa daukana? Ja, iritsi ezina edo... Bai, parre behartuarena batzutan, bai, Beretik. gaude, parre bai, baina tantatxoarekin. tanta horrekin. Izerdituta. Zerbait sartu zai begian ikuskizuna da. Hitza, musika eta irudia uztartzen dituen antzezlan garaikidea da. Imanol Oholtza gainean zu bakarri zaude. Bai, ni bakarrik agertzen naiz Oholtza gainera, baina taldean sentitzen naiz. Taldean egindako lana izan delako, bai musika, bai irudiak ere baditu, argiztapena ere bai, orduan antzezpenean ere lagundu dian jende asko izan da, orduan, bueno, bakarrik igotzen naiz Oholtzara, baina talde oso baten babesa sentitzen dute atzean bai. Zuk idatzitako hitzak, zer horrek esan ongo du antzestuak eta zer horrek deklamatuak edo ahots goran esanak, ezta? Hori da egin nahi izan dudana ez, hitzak sortu eta hitz horiek Oholtzara eramatea. Eta Oholtzan gorpuztea nolabait ez, hitz horiek musikaren bidez, hitzen bidez eta gorputz espresioaren bitartez, ondoko osagai guztiekin gehituta, bai, hori da, hortan. Hori da, Oholtza gainera eramaten dudana bai. Eta ikuskizunean 5 gai lantzen dituzu, bizimoduaren abiadura. Naturarekiko deskonexioa, zoriontasunaren bilaketa amaigabea, maskulinitatea eta euskara. Hitz egin dezagun banan-banan, hoiei buruz. Lehendabizikoa, ze gogoeta egiten duzu gaur egungo bizimoduaren abiadurari buruz? Ez dago autopistara sartu besterik, ez, trafikoa, rotondak, obrak, gelditu autoa, mugikorra, deika, zazpimezu, zazpi zeregin, Instagrameko bideoen azkartasuna, iritsi nahi eta ezin honetan bizi garela, bueno, nik behintzat horrela sentitzen dut, eta hori da transmititu nahi izan dudana, arnasik, pazientziarik, aspertzeko denborarik eskaintzen ez diogun bizimodu bat daramakigu, engantxatuta gaude gainera horra, horren inguruko hausnarketa batzuk ekarri ditut, itomen hori transmititu nahian. Eta behar bada, Imanol, abiadura horren ondorioz, itzaomen horren ondorioz, deskonektatu gara naturarekiko ere? Uste dut gure jatorria eta gure erroak hor daudela eta oso ahaztuta dauzkagula nondik gatozen. Parentesi bat, ez nuke zer mugigintzan ibili nahi, ni ere lokatzetan nabil, ni nire zaurgarritasun guztiak erakusten saiatzen naiz Oholtza gainera ere, ni ere urbanitaz bat naiz, kalekume bat, baina naturara joaten naizenean, naturan babestua sentitzen naiz, terapia moduko bada niretzako ez, nire kaleko kezka, nire kaleko ezinak, nekeak, arnaz estuak, zuaitzei berdintzei, gure semaforo eta gure trafiko eta gure industria eta gure zeaiek. Orduan, hor sentitzen nahi relajatua eta babestu, eta uste dut deskonexio horretatik urrundu beharko genukela eta konektatu berriro gure esentziarekin edo gure presentziarekin. Hor sentitzen zara esate baterako zoriontsu? Ze zoriontasunari buruz ere hitz egiten duzu?
ni hor sentitzen nahi zoriontsu eta ez saltzen zaigun zoriontasun horretan edo etorriko dela esaten diguten zoriontasun horretan produktu bat edo beste bat erosita, ez? Uste dut hor, engainu horretan bizi garela, erosi hau eta izango zara zoriontsu, egin hau eta izango zara zoriontsu, eta benetan beste galdera batzuk direla erantzun beharko genituzkenak. Nik naturan sentitzen ditut horiek batez ere bai. Eta zergatik da gehien kostatu zaizun gaia maskulinitatearena? Esan dute irakaskuntzan urte asko egin ditudala eta sorkuntzako bidea hartu nuenean nahi nuen oholtzara igo, ez? Baina esan nuen oholtzara igoko da beste gizon, cis, hetero, 50 urte inguruko bat, zer kontatzera, zer esatera, bestela ere nahiko gizonezko baude oholtzan eta horren inguruko hausnarketa batzuk eta egin nahi izan ditut eta batez ere gizonezkoentzako testu bat sortu nire gizontasunaren inguruan, bai? Egilea gero, azkenean orain arte emanaldia zizenetik ikusi dudanagatik emakumezkoek eusten diotela kulturari, aretoetan nagusiki emakumezkoa dira. Falta motatzen ditut ni bentzak gizonezkoak, kantu horiek beraiek kantatu ahal izateko, bai. Bueno, iritsiko zaizkie. Baldin maite, Baldin maite. Euskarari buruz ere errezitatzen duzu. Euskara aipatu gabe ezin zenuen utzi, hori ere pixka bat begian trabatuta gelditu zaizu? Euskararen gaia, diot. Nora ez egon ezin eta garai aldakor hauetan eta krisi hotzak leku batean eta bestean entzuten diren horretan, niri hizkuntzak ematen dit aingura eta zentralidade hori jarri nahi izan dut. Uste dut garai haue erantzuteko modua dela hizkuntzaren aldeko burruka. Gure bezalako hizkuntzak hitz eginda, ni sentitzen naiz herri txiki, natura txikituaren aldeko defendatzaile, beste balio batzuk transmititzen. Eta horrek ematen dit niri bizitza honetan izateko modu bat, eta uste dut Euskal Herrian ere asko gaudela horrela pentsatzen eta sentitzen dugunak, kontua da, garai zaila dela baikorra izatea akaso, etorkizunera begira, baina ez daukagu besterik baikorrak izatea baino eta gauzari humorez eta indarrez erantzute baino. Promo txiki bat sortu duzu, zure emanaldi honetarako ikuskizun honetarako ikusi egingo dugu. Hau da, Imanol Epelderen zerbait sartu zait begian. Ez dut izan nahi eszeptikoa, baina euskararen egoera ez alda kritikoa. Zerbait sartu zait begian eta ateratzea nahiko nuke emanaldi honekin. Naiz eta badakidan ez dudala mundua konponduko, garai aldakor hauek bizitzeko modua da ikasi nahi dudana. Hitzarekin, musikarekin eta ikusi-entzunezkoekin. Ikusi, entzun eta sentitzeko emanaldia. Ikusi, entzun eta sentitu dagoeneko aiangizeko mundua konpontzen saiatu zara, urtarrilean. Hemendik aurrera ere konponduko dituzu edo saiatuko zara herri batzutako mundua konpontzen. Aipatu egingo ditugu, Xabi? Bai, nik egingo eta zure egingo duzte. Horrela jende gehiago joaten da. Bai, Imanol, horrela da. Maiatzak 29 Zarautz! Bi aldiz gainera, maiatzak 29 Zarautz! Ongi, Imanol? Ongi. Ekainak 5 Betelu! Ekainak 28 Berritxu! Irailak 19 Lesaka! Urriak 4 Getaia! Urriak 16 Etxalar! Urriak 18 Zestoa! Urriak 29 Berastegi! Zu, eta bera? Zu nekatu eta bera? Ni desiratzen gehiago izateko. Bai, ja 2027 gara naiz gauza batzuk eta lotzen, eta gogotsu batera eta bestera ibiltzeko. Baina zalantzak ere banituen, ez? Irakaskuntza utzi eta holtza baina nola sentituko nintzen eta bar, eta ondo sentitzen naiz, gozatzen ari naiz, eta gozarazten pentsatu nahi dut. Azkenan, esan. Hori importantea, esan duzu irakaskuntza utzi, horrek esan nahi du, apostua erronka benetakoa dela. Zure ogibidea utzi duzu, honetatik bizi alizateko. Hori da zure erronka, ez da, Imanol? Hori da zueitzek aholkatu zidatena. Zoragarri. Imanol, gaur zatitxo bat eskainiko diguzu. Bai. Zer da gaur eskainiko diguzuna? Zoriontasunaren inguruko gogoeta batzuk transmitituko ditut hemen. Akasoa emanaldiko momenturik lasaiena, baina zaite
polit eta egoki sartuko dela telebistarako bai. Zoragarri. Ba, hemen txadokazu mikrofonoa gure plato txikia beraz. Imanol Epelde nahi duzunean aurrera. Nahi duzunean, zerbait sartu zait begian. Hortxe. Hemen eta orain, amets bat edukitzeaz gain, biziko zara, biziko zaitut, iragarki batean bezail dirain. Klik bakar batera eduki dezazun, paradisua zain. Eta ez dago esan beharrik etorkizuneko planak egitea ez da beste orain bat bizitzeko planak egitea besterik. Hey, begira etorkizunari, begira klik botoiari, begira. Orain ez duzu zoriontsu sentitu behar. Ez kezkatu, izango zara bihar. Eta iragarki batek ez dut uste sekula esango dizunik, zeure burua onartzetik hasi behar duzunik. Ez gaituzte nahi ihintz gaineko freskuran oinutsik. Ez gaituzte nahi ispiluaren aurrean dantzan bilutsik, ez gaituzte nahi pozik. Beti gehiago eta gehiago eta gehiago eta gehiago lortu nahian baizik. Nahi gaituzte argalago, ederrago, beltzaranago indarrean. Garenarekin eta daukagunarekin konformatzen ikasi beharrean. Argala, konbentzionala, paiala, benetan diot eder zaudela zauden bezala. Zu zara, bakarra zara, bakarrak gara. Eta ez dago esan beharrik, eder egoteko ez daukagu oreztak eta pekak disimulatzen ibili beharrik. Babes bat, lastan bat, eskutik helduko gaituen lagun bat, paseoan eramango gaituenan norabait, abesti bat kantatzea kapela, edo istorioak entzutea maite mintzea. Momentu hau, begirada bat, ez dugu besterik behar. Ez du besterik behar. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Hau da, honen badauka ingelesez zea bat ez, kontzeptu bat Slam poetry eta spoken wordaren. Bai, spoken worda. Gero eta ozenago, eta gero azkenean azpi-azpian bukatu duzu. Bai, asko gustatzen zaizkit spoken worda egiten dutenak. Haien normalia musikari gabe egiten dute, baina musikari on batekin egiten nahi, Julen Irigorazekin musika sortu du neurrira egindako soinekoa bezala. Bai, zu bakarra zarelako Imanol. Ezta? Bakarrak gara. Eta bakarra zarelako egingo dituzu bi emanaldi guztian zarautzen. Bakarra nahiko ez eta bi egingo dituzu. Bai, a ber, zarautzen ez nuen nahi, sumatzen nuen jendea etorriko zela, behaz antolatzaileekin eta hitzen nuen esateko, nik sumatzen beteko dela, gaina zarautzen ostialetan ohitura handia dauka jendeak emanaldietara joateko, bestela ere betetzen dira, eta ez nuen nahi zarauztarrek inolaz ere kanpoa gelditzeri nahi, eta esan, bigarrena ere jarriko dugu, eta jarraian, eta gogotsu, bai. Zoragarri, bertan hemen ari gara datak jartzen, urrengo emanaldiak ekainaren 5ean Betelun, ekainak 28an Berritxun, irailak 19 Lesaka, eta bar, gehiago etorriko dira, eta etorriko direnak, Imanol Epelde, mil esker, eskerrik asko benetan. Azkenean begi ere aterako duzu, Atera. Bihotza. Ea publikoari ere ateratzen diozun, zakartxo hori edo, barran daukan hori. Zaiatuko gara, eskerrik asko zuen. Elkarrekin agurtuko dugu programa, Imanol? Bai,
ez dakit bakizun orain partida dago, orain Barcelona eta Realaren arteko partida dago, jarraian zuek eutxi eta partida ikusiko duzue, eta Imanol, agurtuzuk programa. Bakizun nola egiten dugun, ez? Bibagu eta... Bibagu eta hola salto txiki batekin ere. Bibagu eta biba zue!